ondo ezagutzen duzu elkar, dudarik gabe. Kontaik duzue aldamenekoak zuek dakizuela azken egin zuen travesura edo pekatu txikia edo dakizuela. Gaia entzundakoan, zuei zenbat grazi, mendiluzeri berriz, pentsatu arazi. Hau ezagutzen baitet, gehiegitxo kasi, eta kasik ez dakit, zeinetatik hasi. Aitor da tipo zintzo, jatorta leuna, gainera langilea, gainera txukuna. Ai bihotzetik, ai pello laguna, hau irudimen lana, jarri didazuna. Laguna salatzea, nik ez dut atsegin, baina pelloren gaia, ala zenta, en fin. Gaur azkena jeiki da, ialdiro berdin, eta andonik ez du, oerikan egin. Beste pekatari bat ere bada hemen, ez dakit ba kontatu, Dios mio aitaren. Urriaren 8 eta zizurkilen, Aitorrek bersoa faitan, gehiegi jantzuen. Hau berandu jeikita, umore eztian, inspirazio bila, beti eguzkian. Erratza behin hartuko zikinak saskian, ba ez gorde egin ditu alfombra azpian. Guraso kanpeoia, langile itzela, bersotan ta kuadrilan, nolako nibela. Aitor horri biltzen da robotak bezala, ziur naiz azkenean maskara bat dela. Ai andoniren gauzak jakin ez banitu, nola kostatzen zaidan zeinek konprenitu. Baskaritan platerak behar zitun garbitu, baina urakin pasa eta gorde ditu.
nik ebadet zer esan, egondanak lasai, hemen denok daukagu, hainbat kaka usai. Ertzainen kontroletan milagroa da, ai, ez dut positibo eman, ta behin Aitorrek bai. Bale nerea esan du, egia da hori, baina bera ez dabil, beti horren garbi. Mozkortzen bada ere ez zaio nabari, ta paso ematen zaio Andoni Egañari. Hori normala dugu, ez izan kaikuan, ni txapelduna bai naiz, Euskal Herrikoa. Erdi moskor famadet, tontoen lepua, baina hau jonki bada, disfrazautatua. Sartu behar badegu, pekatu beltzean, batek guztiak uzten, dizkio utxean. Ez baitzuen afaldu Andonik etxean, bere emaztearen urte betetzean. Nere emaztetikan lagun hau abitu, urte betetzearen kontuak harritu. Enengoenan baina ez inor larritu, total urte beteak egun asko ditu. Beraz pasa zen haren urte betetzea, normala zen etxean bikez afaltzea. Andreak lortu zuen zu konbidatzea, baina pekatua da ez gogoratzea. Urrengo urterako hartu dizut nota, baina joango naizen dirurik ez bota. Egaina etxeko jakin etzazute konta, monotonia hautsi beharra dagota. Haratzen bat Aitorpen dakarren kantuak, intimitatea du gaurko momentuak. Aitortu ditugunez guk gure kontuak, ematen dugu baina ezkera santuak.